Bale, bueno, kaixo idarte, ni Irati naiz, eta diseinatzailea naiz, eta, bueno, diseinatzailea naizela esaten dudanean, askotan, ez dakigu ze arlotakoa, orduan, ni normalean egiten ditut, ikusizko nortasunak, web diseinua, arte zuzendaritza, brandina, UX, UI-a, eta gero ere ibili izan ez lanean, fronten garatzaile modura, eta editorialetan bere parte txoren bat editatzen, eta beste gauza batzuk ere egiten ditut, baina bueno, batez ere hasierako parte horiek egiten ditut. Eta, bueno, hobeto ikusteko egiten duan lana prestatu bideotxo bat, eta jarriko dizuet. Bueno, da pixka horrelako laburpen bisual bat. Baina, bueno, pixka eta saltzeko nire ibilbidea, nik ikasi nuen sorkuntza eta diseinua Arte Ederretako fakultatean, Leioan. Horita gero, diseinu grafikoko master bat egin nuen Bartzelonan, Eina eskolan. Eta gero ja hortik hasi nintzen lanean. Lehenengo hasi nintzen web garatzaile moduan, eta hori horre egiten nuen frontenda, osea, pikatzen kodigoa, eta hori egiten nuen estatu batutako enpresa batean, egon nintzen 3 urte hor, eta ja, pixkat nekatu nintzen dela pantalla negra, eta esan nuen, venga, kanbio pixkat, eta orduan hasi nintzen web diseinatzaile eta garatzaile moduan komunikazio agentzia batean, eta orain arte zuzendari moduan nabil hortelanoz komunikazio agentzian Gasteizen. Eta, bueno, nire portfolioa egiten dudanean, ez? Osea, bueno, nik daukat webgune bat online, baina, bueno, baita ere Behance bat, eta baditute hainbat plataforma, baina batez ere nire webgunea elikatzen dut. Eta hor azkenean niretzako garrantzitsuena dena, bada, proiektuen hautaketa bat egitea, osea, ez dute jartzen hor egiten dudan guztia, baizik eta, proiektu txukunenak, edo, bueno, gehien gustatzen zaizkidanak, eta saiatzen naiz prozesua dokumentatzen, bai nire narratiba, ez? Osea, zer egin dudan, eta nola garatu dudan proiektua, eta gero diseinuaren koherentzia asaltzen, hainbat adaptaziorekin edo hainbat aplikaziorekin, ez? Gero testu oso laburrak eta egokiak bilatzen saiatzen naiz, eta argazki batzuk aldu dena ilustratu proiektua. Orduan, nahi nuena pixkat gaur, pixkat azaldu proiektu pare bat. Ekarri ditut proiektu desberdinak eta nire ibilbidean ere momentu desberdinetan egin ditudanak. Eta, bueno, bereziki, igual diodanak areinitu berezia. Orduan, lehenengo azalduko dizut Euskal Udalekuen ikusizko nortasuna. Osa, ni nengoen udaleku horietan begirale moduan, eta erabaki zen egitea diseinu aldaketa eta ikusizko nortasunaren diseinua. Orduan, Euskal Udalekoak ez baldin baituzu ezagutzen, dira 3 etxe Euskal Herrian zehar, Bernedo, Goñi eta Baigar, eta udaleku hauen nolabait esateko baloreak dira euskera, natura eta hezkidetza. Eta momentu horretan zegoen logotipoa hau zen, eta, bueno, ja pixkat zarkitua geratu zen, eta hauek dira 3 etxe hauek. Lehenengoa Goñi, gero erdikoa Baigar eta bestea Bernedo. Orduan nik egin nuena izan zen, etxe hauen elementu karakteristiko bat hartu nuen Goñiren atea, Baigarren etxearen forma karratua eta Bernedoren teilatu luzea, eta atera nituen forma simple hauek. Eta azkenean oso garrantzitsua zen udalekuetan, udalekuko ikusizko nortasunean, erakustea direla 3 etxe independiente osatzen dutela etxe bat, ez? Osea, udaleku bat eta zerbait globalagoa. Orduan,
bakoitzari nahi nion eman bere nortasun propioa. Orduan bakoitzak zeukan bere forma eta aldi berean bakoitzak zeukan bere kolorea. Eta horiek guztiak nolabait direla nortasun propioa duten elementuak englobatzen dira kolore berean, hori dela Euskal Udalekoak, ez? Kolore more hori. Eta horrela gehitu nion tipografia bat oso jostagarria, oso berezia eta forma geometrikoekin jolasten, oso primarioa, koloreak bezala, eta horrela sortu nuen logotipo hau. 3 forma horiek borobilo horren barruan sartuta, Euskal Udalekuen familia horretan sartutako elementuak. Eta horrekin sortu zen lenguaia bisuala, eman zidan aukera egiteko horrelako aplikazioak, ez? Jertxeak egin genituen, kamisetak ere bai, ilustratiboak, baina beti kolore primario horiek eta tipografia hori erabilita. Eta azkenean sortu zen horrelako kodigo errekonozible eta erres bat, espanditu zitekela edozein plataformetan. Eta hauek izan zirenik egin dituen lehenengo kartelak, baina gero nik utzi nion udalekuetan begirale izateari, eta ere beste pertsona batzuk hartu zuten erreleboa diseinuan ibiltzeko, eta hauek ez ditut nik egin, baina gustatzen zait ikustea kodigoak nolabait funtzionatu duela, eta azkenean nahiz eta ez izan pertsona berdinak egindako kartelak, badaukatela oinarri oso antzeko bat, eta kodigo oso antzekoak eta oso rekonozibleak bihurtzen direla, gustatzen zait. Baina, nik nire portfolioan ez ditut hauek jartzen, nik nire jartzen ditut. Baina, nahi nizkizun erakutsi, ikusteko ere, gero nola evoluzionatzen duten ikusizko nortasunek, eta azkenean oinarri oso simple batekin, gero norberak ere hartzen duela eta bere egin dezakela, eta oso gauza desberdinak egin. Eta hori da Euskal Udalekoen proiektua. Eta urrengo proiektu erakutsi nahi nizuena zen nire TFG-a. Ez dakit zuek oraindik zaudeten TFG-arekin, baina izaten da askotan burua uste bat, erabakitzea gaia, zer egin, eta nik erabaki nuen gaur museoa egitea. Esplikatuko izut horrela pixka gainetik, nik harinitu asko diot, azkenean denbora asko eskaintzen diozun proiektu badelako, eta zuk erabakitzen duzulako zer egin. Eta gaur museoa da Euskal Eskola artearen, Euskal Eskola da Euskal Herrian egon zen arte mugimendu bat eta eskualde bakoitzak zeukan bere taldea. Ditzen ziren hemen, orain, gaur eta beste ez dut gogoratzen, baina gaur taldea zen Gipuzkoarrena. Orduan, Gipuzkoar hauek ziren Amable Arias, Rafael Ruiz Balerdi, Nestor Basterretxea, Eduardo Txillida, Remigio Bendiburu, Jorge Oteiza, Jose Antonio Sistiaga eta Jose Luis Umeta. Denak ziren oso artista ezagunak eta beraien ametsa zen Euskal Eskola hau sortzea eta sortzea nolabait beraien rekonozimendu bat Euskal gizartean. Eta horrekin lotuta, gaur taldea izan zen eskualde guztietatik gehien nabarmendu zena eta egin zuten erakusketa konjunto bat eta abar. Eta momentu horretan Jorge Oteizar izen Arantzazuko basilikako frisoa, frisoa ez, apostuluak egiten ez dakit ezagutzen duzuen Arantzazu, baina hor daude Oteizak egindako eskulturak, eta hor lanean ari zela konturatu zen, berak egin zituen hor ikusten dituzuen eskulturak, eta hor lanean ari zela konturatu zen kotxeen parkinaren azpian zegoela Kriston Utxunea, eta esan zuen, hemen halko nukenik egin gaur taldearen museoa. Nik amesten dudan museoa, dagoelako hor espazio bat, bi katedral sartzen direna, eta abar, eta orduan hori zen bere ametsa, eta hori esan zuen ere bai, baina gero azkenan ez zuten inoiz garatu museo hori, baina bai arkitekturako ikasle batzuk, nik TFG egin, baina urte batzuk lehenago egin zutela ariketa bat, irudikatzen hor izango zen museoa, nolako izango litzateken, eta ikasle bakoitzak egin zuen proiektu bat. Eta nik hartu nuen ikasle batek egin zuen proiektua, eta hor egin nuen ikusizko nortasun fiktizio bat museo fiktizio horren gainean. Eta orduan, nik hartu nituen pixka kontzeptuak ziren Euskal artea, eraldaketa,
espiritualtasuna eta hutsunea. Espiritualtasuna eta hutsunea ziren gehiago Oteizaren, Oteizaren proiektu idilikoa zenez, Oteizaren idealetan zentratuta. Azkenean Oteizak nahi zuen artea izatea pertsonaren eraldaketa eta espiritualtasunerako bidea, eta askolan egiten zuen hutsunearekin eta argiarekin, ez? Esaten zuen hutsunea bazela ere eraldatzailea, eta horrekin jolasten zuen. Nik ere topatu nuen, egon nintzen horren inguruan asko irakurtzen, eta aurkitu nuen esaldia, asko gustatu zitzaidana, la luz no solamente es el fenómeno físico que ilumina los objetos, es cosa espiritual y más todavía agente de espiritualización. Orduan, ikusi nuen como lotura hori Oteizarekin, eta orduan nik kontzeptu horrekin jolastu nahi izan nuen. Sartu nintzen espazio horretara, zela erraldoia, eta ikusi nuen hor argiak egiten zuen forma hori. Eta orduan nik egin nuen ikerketa bat, argiak urtean zehar egiten zuen forma horrena, eta ikusten da neguan argi gutxiago dagoenez, horiek dira negukoak, ze eguzkia dago, alrebez, eguzkia dagoenean behian, azkenean eitzala, reflejo hori asko handiagoa da, eta gero goian dagoena txikiagoa, eta orduan abizango litzateke urtebeteko eguzkiaren ibilbidea gela horretan. Eta nola argi horrek espazio hori eraldatzen duen, eta orduan kontzeptu horri erabili nuen, eta egin nuen logotipo dinamiko bat. Orduan jarri nion tipografia horren erdian, eta orduan asmoa zen adaptazio bakoitzean logotipo desberdin bat erabiltzea, proiektu fiktizio bat zenez, alnuen egin pixkat nahi nuena, eta grisen tonalidade honekin jolastuz eta forma irregular hauekin jolastuz, sortu nituen kartelak, bisita txartelak, espazioaren barneko seinalizazioa, merchandising-a, webgune bat ere bai diseinatu nuen, hainbeste adaptazio ez, gero betetzeko proiektua. Eta hori da pixkat, nire TFG izan zena, eta nire izan azaldu, hau izan delako ere nire lan pertsonaletako bat, eta igual zuek ere identifikatuak sentituak zaretela, leizter tokatuko zaizuelako, eta hori. Eta gero nahi nizuen ere azaldu beste proiektu bat, dela nik egin duan azkeneko proiektu pertsonala, deitzen dela Azukre Beltza, eta doa Julian de Zulu eta Iamondoren inguruan. Proiektu hau sortu zen, ni Gasteizko naizelako, eta daude Gasteizen hainbat jauregi, igual ezagutuko dituzue baten bat, eta guzti hauek daukaten elementu komuna da Zulueta izena agertzen dela edifizioaren izenean. Eta orduan hasi nintzen pixkat investigatzen, zein zen Zulueta, eta horrela deskubritu nuen, Julian de Zulu eta Iamondo izan zela 19. mendeko esklabista handienetariko bat. Bera Araban jaio zen, eta Kubara joan zen lan egitera, bere osabarekin, baina negozio horien artean izan zen pertsonen trafikaria, eta ematen zituen pertsonak Afrikatik Kubara, bere azukre kainaberetan lan egiteko, baina baita ere saldu egiten zuen, eta pertsonen komertzioan egiten zuen lan. Eta horrela bilakatu zen, Kubako eta Banako pertsonarik garrantzitsuenetakoa, bai sozialki, ekonomikoki eta politikoki ere bai, iritsi zen Banako alkate izatera, eta aberatsenetariko bat. Orduan, interesa asko hasi nintzen eukitzen tipo honengan, hasi nintzen pila bat irakurtzen, eta horrela sortu zen proiektu hau. Azukre Beltza hitzen dena. Logotipo hau egin nuen, izena pentsatu nuen Azukre Beltza ere bai, berak azukre kainaberalak zituelako, eta azukrea ekoizten zuelako, eta beltza, horren atzean zegoen guztiarengatik, gainera nahiko isildua izan dena, nik ez nuen ere historia hau ezagutzen nahiz eta Gasteiztarra izan, orduan, pixkat izen hori bilatu nion, eta gero logotipoaren forma hori behian dagoena da bere sinadura, orduan, berak sinatuko balu bezala berak egindako, berak isildu dituen guztiak, ez? Eta, nire asmoa zen, artea, diseinu eta teknologia nahaztea nolabait, eta horretarako egin nuen ikusentzunezko instalazio bat,
material grafikoa eta web diseinua eta garapena. Azkenean, ikusentzunezko instalazioa baliatu nuen, niri sorrarazten zizkidan emozio hauek kanporatzeko, material grafikoa erakusketa hori iragartzeko, eta gero web diseinua, nahi nuelako, nik bilatu nuen informazio guzti hori nolabait nunbait jarri, eta egotea konstantzia batez, nik lan horretan egin nuen oinarri historiko guzti hori jartzeko. Eta orduan, salduko dizuet pixka nola izan zen prozesua, lehenengo hasi nintzen ikertzen Zuluetaren inguruan, eta Kubare garaia horretan zeuden argazkiak, mapak, nolakoa ziren itsasontziak, zenbat irauten zuten bidaiek, nondik nor eramaten zituzten, momentu horretan ere ilegala zen, orduan nola egiten zituzten banderen aldaketak, nola iristen ziren portura, eta hasi nintzen pixkat irakurri argazkia bilatu, eta gero horretan ari nintzela joan nintzen ere Kubara. Eta orduan Kuban eduki nuen aukera ezagutzeko Zuluetaren esklabuen ondorengoak. Egon nintzen, berak zuen Alaba deitzen zen ingenio azukarero bat, orduan joan nintzen bertara, eta hor barrakoiak ziren etxeetan, gaur egun bizi dira esklabuen ondorengoak. Hor ikusten duzu bere etxea zenaren ruinak esartzen du, ruinas de la casa de Don Julián de Zulueta y Amondo. Eta dago oso presente hor historia, eta beraiek ere deitzen diote bere buruari alabenses, dago kriston lotura arabarekin, beraiek daukate historia hori oso presente, eta guk ez dugu ez da ezagutzen tipo hau, eta hau da herriko historiadorea, nire egon nintzen berarekin hitz egiten, hau zen fabrika, azukre fabrika, eta hau zen Neida Villegas Zulueta dela hor dagoen museo baten, museoa eramaten duena, eta egon dena egiten transmisio lan hori historiarekin eta berari transmititu diotena bere aurrekoek, beste batzuei transmititzen, idazten ahozkotasunetik iritsi zaizkion historia ezberdinak, eta ikerketa ezberdinak egiten ere esklabutzaren inguruan. Orduan ere berarekin hitz egin nuen, eta ere museoak bisitatu eta eta horri ikusten da ze presente daukaten ere bai historia hori Kuban, baina batez ere historia hori bertatik bertara bizi izan duten pertsonek. Eta gero ja bueltatu nintzenean, eta ikerketa horrekin eta bisita horrekin hasi nintzen sorkuntza egiten, eta horrego nintzen Gartxitorekin berak egiten zuen soinuaren, nik grabatu nituen ere Kuban soinu batzuk, eta gero berak montatu zituen soinuak, eta bera soinu diseinatzailea da ere bai, orduan berak instalazio sonororako, instalazio audiovisualerako berak egin zuen soinua, eta nik irudia horregon ginen biok lanean, ere sortu genuen horrelako pieza bat azukrearekin eta soinua jartzen genionean gainean bibratu egiten zuena, hau dira lehenengo pruebak, hemen ikusten da lehenengo prueba horiek nolakoak ziren, jartzen genion azukrea hor, eta orduan argiarekin eta soinuarekin bibratzen zuen, eta gustatzen zaigun efektu hori, orduan egin genuen ere horrelako pieza sonoro bat. Eta orduan emaitza, lehen esan duan bezala, egin genuen instalazioa, material grafikoa eta webguna, eta orain erakutsiko dizuet. Erakusketa nola izan zen, hau da pieza hori, jarri genituen ere horrelako panelak informazioarekin, jendeak, erakusketara joaten zen jendeak ere informazio hori ukiz esan eskuragarri, eta gero zegoen bideoa, bi pantailetan, baina hau zen gehiago, nire barnetik ateratzen zen ikusentzunezko instalazio alegoriko bat edo emozionalago bat. Hemen zegoen informaziorik zen bakarrik nire sentsazioak nolabait adierazteko pieza bat. Hemen bideo gehiago hori erakusten, nola lortu genuen azkenean pieza hori soinu azukrearekin bibratzen zuena, gero, azukrea txuria zen eta itzala beltza, eta orduan horri ikusten genuen ere lotura azukre beltza izenarekin,
Eta, bueno, gero egin nuen ere bai, lehen esan dudan bezala, Azukre Beltzaren webgunea. Gaur egun ere ikusgai dago, bali maguzu esartu da azukrebeltza.eus. Eta hor egin nuena izan zen, Zuluetaren historioa 6 kapitulutan banatu, ilustrazio batzuk egin, nire argazkiak eta artxiboko irudiak nahaztu, eta horrela jarri dena eskuragarri interesa eduki dezaken edonork edukitzeko eta nolabait ere proiektuak bizirik jarraitzeko eta azkenean gure historiaren parte ere badelako eta naiz eta artetik eta diseinutik egindako lan bat izan, ere badaukalako ibilbide bat historikoki eta interesgarria delako historia. Eta gero egin nuen ere bai material grafikoa. Jarraitzen nuen Azukre Beltzaren ideiarekin eta egin dituen kartel beltzak QR-arekin webgunera eramaten zutenak eta gero jarri nion azukrea irudikatuko zuen hauts hori espraiarekin egin niola gainetik eta orduan kartel hau sortu nuen iragartzeko erakusketa, baina baita ere webgunea. Orduan gero honekin ere kartelak egitea ez aparte ere esku horri txikiak egin nituen, horrela erakusketara zetorren norbaitek QR-a sakatuz webgunea zuelako ikusi mugikorretik. Gero baita ere egin nuen kamiseta bat laguntzeko Kubako Eneidaren museoa babesteko. Eta egin nituen kamiseta batzuk, saldu nituen pila bat, eta orduan gero Kubara bidali nuen dirua proiektu hori sostengatzeko. Eta nolabait ere, beraiek niri eman zidatena, nolabait itzultzeko altzen bezala, eta beraiei ere apoio emateko beste txarkoaren beste aldetik, ez? Eta hau da Eneida urrengo urtean, kamisetarekin eta bidali nionean dirua eta kamiseta, bera bidali zian mezu hau, eta jarriko ez. Yadi, estoy muy agradecida por lo que tú has mandado, mi hijita, y muy contenta porque el proyecto haya llegado a donde tú lo has llevado, con el mismo nombre, tras las huellas de nuestros ancestros, en un lugar de donde provinieron todo lo que pasaron nuestros esclavos aquí. Muy agradecida, muy contenta por todo lo que tú estás haciendo y te digo la verdad, te deseo mucha suerte y mucha salud. Eta ni horrekin geratu nintzen como super satisfechas eta izan zen niretzako como proiektuari borobiltasun hori ematea eta ikustea ere proiektu artistiko edo diseinuko proiektu batekin azkenean eraldatu dezakezula zerbait eta eragin beste proiektu batzuetan lagundu eta azkenean hori esaten hasieran nire interes hutsetik hasi zen proiektu pertsonal bat azkenean eman dit aukera ezagutzeko beste realitate batzuk, horiek laguntzeko, eta horregatik diot ere kariñito asko. Eta listo, hori zen guztia. Orduan ez dakit denbora zer moduz noan, baina nahi baduzue galderaren bat egin, edo zerbait, edo zein motatako galderak. Erakutsi dizkizudan proiektuak daude ere eskegiten nire portfolioan, berez orain portfolioetaz ari garela hitz egiten eta nire portfolioa da iratiantia.eus ere eta .com uste dut, eta horre daude nire proiektu 3 hauek, baina beste batzuk ere bai, eta hori, saiatzen ez azkenean oso era labur bilduan azaltzen, orain egin dudan azkenean bada ariketa bat sakonagoa igual saiatzeko azaltzen, baina beste, eskegitzen ditudan proiektuetan beti saiatzen naiz askoz laburrago egiten eta izatea hori, como konciso, koherente eta errez irakurtzeko, errez ulertzeko eta hori, orduan kuskusiatzeko gogo bali maukazue, ere alduzue egin eta ez dakit, ez bali madago galderari, eskerrik asko entzuteagatik.
azkenengo proiektuan hori egin zenuen beka baten bitartez edo... Bai. Jakiteko. Bai, osea, bueno, hasi nintzen proiektuari buelta ematen eta justo Gasteizen egiten da deialdi bat, deitzen dela gazte sortzaileak, dela euskarazko sorkuntza sustatzeko, eta aurkeztu nuen horra, eta azkenean hor egiten dizutena da diru laguntza txiki bat eman, eta gero ere laguntza espazioak emateko, gero nik ere eukin nuen aukera, bueno, ematen dizute beraiek aukera tutore bat aukeratzeko, orduan nik aukeratu nuen Itziar Garaluze, eta egon nintzen berarekin ere lanean, eta gero nola udaletxearen babesa daukasun nolabait, gero labe espazioa eskatzeko, eta laguntza asko ematen dizkizute, eta oso ondo dago, ez dakit Gasteiztarrik dagoen, uste dut Arabarra izan barzarela, baina, uste dut deialdia gainera orain dagoela zabalik, así que animatzen zaituzte, desde luego, parte hartzera. Ideiaren bat bali maukazu, edo igual zuen TFG-ak ere balio dezake horretarako, bueno, ez dakit. Bai. Eskerrik asko.